Antonian ikastetxean Erasmus Plus akreditazioa daukagu. Baina zertan datza? Bideo honetan kontatuko dizuegu. Eleaniztasuna eta kalitatezko irakaskuntza aktiboa ildo estrategikoak dira gure hezkuntza proiektua. Eta hauek aurrera eramateko bide ezberdinak erabiltzen ditugu bai gela barruan eta baita gelatik kanpore. Hortarako duela hainbat urte hasi ginean diseinatzen nazioarteko proiektuak eta 2018an Erasmus Plus proiektuan sartu ginen. Eta iaz akreditazioa lortu genuen. Erasmus Plus Europar Batasuneko programa bat da. Eta egitasmo honek aukera ezberdinak ematen ditu garapen profesionalerako. Ikasle zein irakasleentzat, eleaniztasuna eta metodologia aktiboak aplikatzeko. Urtero, DBH lauko ikasleekin, Europako beste ikastetxeetako ikasle zein irakasleekin diseinatutako kalitatezko mugikortasun proiektuak gauzatzen ditugu. Beste eskoletara joeten gea bertako jartuna behatzea, eta Europako beste ikastetxeetako profesionalak ere gurera etortzen dira hemen ikasitako praktika onak beraien ikastetxeetara esportatzeko. Aurten adibidez, Herbeheretako Masluis Hiriko Lentis Lyceum ikastetxearekin karlanean proiektu bat diseinatu dugu. Proiektuaren izena Mission Possible SDG 14, do you know what I mean? Proiektu honek Agenda 2030 garapen jasangarriko 14. helburuari egiten dio erreferentzia. Ikerketa proiektua gauzatzeko gure kideak Zarautzen izan ditugu astebetez, eta gero guk Herbeheretara bidaiatu dugu. Gure hondartzetan, kanaletan, Euskal Herriko eta Herbeheretako ozeanoetan mikroplastikoen presentzia behatzera jungea. Mikroplastiko horiek aztertu ditugu, plastikoaren erabilia minimizatzeko irtenbideak proposatu ditugu, eta 2 ikastetxeetan kontzientziazio kanpaina bat prestatzea pentsatu dugu ekainaren 8irako. Proiektuan lan egitearekin batera, astean zehar, beste hainbat ekintza ere burutu ditugu, bai Zarautzen eta baita Maslausen ere, eta sekulako asteak igaro ditugu gure kideekin. Erasmus Plus esperientzi bakarta berri bat izan da, eta proiektu honetan gauza berri asko ditugu, pertsona berriak izautu ditugu, kultura ezberdinak izautu ditugu, eta ikastetxe berri bat izautu dugu, eta gainea elkarlanean aritzeko aukera auki dugu, eta inglesa bete ikasteko aukera. Hasieran denak beldurrez ginen, baina ikusi genunean nola esan esperientzia asko gustatu zitzaigun. Egia lan hain berdala, baina ia momentu guztietan gauza berriak bizitzen eta ikasten nahi geha. Eta nahiz eta 2 aste bakarrik izan, inglesa asko mejora dugu. Ikusi dezuen bezala, protagonisten hitzetan oso esperientzia aberasgarria da. Europako gazte eta hezitzaileek denok batera sinergia iraunkorrak sortzen ditugu, Europa jasangarriago baten alde.